zu zarena jakiteko, edo zu nor zaren jakiteko, atzera begiratu behar duzu, bai ala ez. Nondik zato zen jakiteko, zein izan danen bidea, historiak edo zure aitita monak zer esaten dutxuen, hori garrantzitsua da jakiteko, bai nondik zato zen nor zaren, eta hori jakinda, ba, jakin aldozu nora zoazen, bestela oso zaila da zure nortasuna jakin barik, hor lehen esan dugun itxaso zabal horretan, ba, murgiluta ito zintezke, orduan garrantzitsua da norsaren jakitea eta gitzinez talde moduan edo herri moduan bertan nortasuna izatea. Nik uste dut baietz, nik uste dut hor eskuntzak lortzen dagoela, ba, adibidez nire kasuan, ba, kulturondare hori edo transmititzea, eta nik uste dut hor garrantzia dagoela, ba, hori adibidez batxiergo jendeari eta txikitzuei bebai, ba, hainbat arlotan kulturondare hori transmititzea. Ba, txikitan aldozu, ba, ipuinekaz edo mitologia sartuz, eta ja nagusiago zarenean, ba, ja sartu aldozu, ba, beste gauza batzu, bai artea edo bai literatura edo musika edo, baina nik uste dut lortzen dela hemengo gazteriak edo hori ulertzea. Mundu globalizatu batera goaz, ezta? Eta baina nik uste dut lortu dugula edo lortzen ari garela, eta ba hori horrelako itxaso zabal horretan ba ezitotzen, ezta? Eta nik uste dut ni baikorra naz, eta uste dut badagoela hori urtetan lan egin dagoen jendea, ba, kultur hori mantentzeko, eta nik uste dut urrengo belaunaliak bebai horrela jarraituko da dela, eta baikor naz.